Legealdi erdira heldu da Eusko Jaurlaritza eta balantze ekitaldia egin du Imanol Pradales lehendakariak sailburu ez lagunduta. Lehendakariak nabarmendu du egonkortasuna balio politiko eta soziala duen ukiezin gisa ongarritu eta lantzeko ahalegina eta jakitera eman du etxebizitza funts soziala sustatuko dela 2.000 milioiko inbertsio publiko-pribatu aktibatzeko eta beste 10.000 etxebizitza babestu eraiki ahal izateko. Ikusi dugun bezala aurrera egin dugu, bai, baina asko dugu oraindik egiteko. Gobernu programaren 82 martxan daukagu, baina horrek esan nahi du beste 18 bat aktibatzea geratzen zaigula. Euskal gizartearekin konpromisoa dugu eta emandako hitza betea behar dugu beraz. Eta nire lehenengo mezua, gaurkoan gobernua osatzen dugun guztiontzat da ezin dugula erritmoa jaitsi. Gaur arte eindakoa ez da nahikoa eta jarraitu behar dugu. Euskal Gintzak azaroaren 21-ko manifestaziorako dei egin du euskararekiko errespetua eskatzeko. Euskararen garaia da manifesto aurkeztu du Euskal Konfederazioak gaur Baionan, azaroan egingo duten indar erakustaldira deitu dute eta euskararen balioan hitza irudikatu eta aldarrikatu dute. Azaroaren 21-ean, beraz, manifestaldi handi bat antolatuko dugu Baionan, Baionako karriketan, eta zergaitik, alde batetik, erraiteko garaiarera. Garaia da hizkuntza politikan jautzi bat emaiteko garaia. Bigarrenik, milaka eta milaka euskaltzare gira, Ipar Euskal Herrian, Euskal Herri osoan zehar, euskararen autua egiten dugunok, bai? Izan euskara ikasiz, transmitituz edo erabiliz, edo euskara hautatuz gure horrentzat, adibidez, ikastolan edo Euskal Herribidean matrikulatuz, euskarazko aixali zentroak hautatuz gure horrentzat eta abar. Eta musika alorrean arkada sozial eta deskontrol taldeek laster arte esango dutela iragarri dute, eta horretarako 2 kontzertu eskainiko dituzte, bata azkei jaialdian abenduan, eta bestea 40 minutu roken otsailean. Urte hauetan guztietan, Arrasateko errementarien seme-alaba izan gara nolabait, kalekumeak. Burdina lantzen zuten haiek bezala, guk kantuak, ideiak eta ametsak landu ditugu. Kolpez kolpe eta zua lagun. Eta gure herriaren izenak dioen bezala, Harriarteko bidea egiten saiatu gara beti. Oztopoen gainetik aurrera, ukabilak gora. Mailua pasatzeko garaia da. Burdina osten ustekoa, buruatz eta bihotza bero. Baina ez ahaztu, zua ez dela inoiz erabat itzaltzen. Horregaitik hau ez da agur bat. Oraingoz emango ditugun azken 2 mailukadak izango dira, baina zua barruan daramagu oraindik. Eta borrokan pizutako txingarrek bizirik diraute, badakizue, iorduko bizi. Eskerrik asko bihotzez, bidea gurekin egin duzuen guztioi, deskontrol eta arkada sozial, agora zuek. Arratsalde bero on eta ongi etorri Euskal Herria Bilduk etxe bizitzaren inguruko espekulazioari aurre egiteko zerga aldaketak proposatu ditu. Alderdiak 4 zergatan neurriak planteatu ditu, LAB sindikatuak bestalde Nafarroako gobernuari etxe bizitzaren erronkari heltzeko erabakiak eta beharrezkoak diren politikak gara ditzala eskatu dio. EH Bilduk zerga aldaketa sorta bat proposatu du etxebizitzaren inguruko espekulazioak geldiarazteko. Hala iragarri dute astearte honetan egindako agerraldian. Bertan azaldu dutenez, 4 zerga aldatzen dituen foru araua erregistratu dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzar nagusietan. Eba López de Arroyabe EH Bilduko bozeramaileak azpimarratu duenez, neurriak hartu behar dira etxebizitzari bere funtsezko eta bere biziko funtzio soziala itzultzeko, eta horretarako egungo politika fiskala errotik aldatu behar da. Era berean gaineratu du etxebizitza negozio edo inbertsio gisa erabiltzeko joera dela arazoaren muina. Etxebizitzak ezin du aktibo espekulatibo gisa funtzionatzen jarraitu. Ez gaude merkatuaren egoeraren araberako tentsio baten aurrean, kohesio soziala mehatxatzen duen egiturazko arazo baten aurrean gaude. Etxebizitzak ezin du pribilegio bat izaten jarraitu.
Alderdiak lau zergatan neurriak planteatu ditu. Sozietateen gaineko zergaren kasuan alokairuan 5 etxebizitza baino gehiago dituztenei diru-sarreren 80%ko obaria kentzea proposatu du alderdiak. Ondare eskualdaketen gaineko zergan aldiz, 3. eta ondorengo etxebizitzaren eskualdatze tasa handitzea. EH Bilduk PFS-etan 20%ko errekargua jartzea proposatu du turismo erabilerako etxebizitzei. Eta beste eremu tentsionatuetan alokairuko etxebizitzen errentak erreferentziazko indizeen gainetik kobratzen dituztenentzat. Amaitzeko ondare zergaren kasuan, 800.000 eurotik gorako ondarentzat zerga oinarria altuena erabiltzea proposatu da. LAB sindikatuak Nafarroko gobernuari etxebizitzaren erronkari heltzeko erabakiak eta beharrezkoak diren politikak garatu ditzala eskatu dio publikoki astarte honetan Iruñean. Imanol Carrera Nafarrako Labeko bozeramailea eta Jaime Iribarren Labeko ekintza sozialeko Nafarrako arduraduna azaldu dira sindikatuak Nafarroan garatzen ari den etxebizitzarako ekintza sindikalaren berri eman eta etxebizitzaren egoerari buruzko sindikatuaren hausnarketak partekatu dituzte. Izan ere, praktika aintzat hartuta dagoeneko LAB etxebizitza sindikatua ere badela azaldu dute. Labek etxebizitzaren eremuan ekintza sindikala antolatzeko autua egin du eta hala egiten ari da Txantrea, Buztintxuri, Sanduzelai, Etxabakoitz eta Arrotxapea auzoetan bertako bizilagunekin batera. Karrerak argi utzi du PSN, EH Bildu eta Kontigo zurekin alderdiek etxebizitzaren lege aldatzeko egin duten proposamenaren harira ostegun honetan parlamentuan bozkatuko dena. Egungo egoera UPN, PSN gobernuek hamarkadetan garatutako etxebizitza politikaren ondoria dela azpimarratu du Iribarrenek. Diru publikoarekin etxebizitzak eraiki dira, higiezin patronal pribatuen esku uzteko beraien interesak asetzeko. Testaren kasua gobernura berandu iritsi dela azaldu du Labeko kideak, Nafarroak inoiz ezagutu ez duen ariketa espekulatiboa gauzatu nahi duela. Gainera, maila toiar kaltetuetako baten alabak bizitzen ari dutena azaldu du. Eta orain, kontratuak bukatzen zaizkie eta kalean geldituko dira 507 familia. Artean nire ama eta horrelako jende pila bat. Azkenik, Iribarrenek oroitarazi du ekainak 25 goizeko 11etan Nafarroko parlamentuaren aurrean elkarretaratza egingo dutela. Urteko egunik luzena eta San Joan gauaren ospakizunak iritsi dira, baina urten bero boladak eta sute arrisku handiak ohiko irudia aldatu dute, Euskal Herriko herri eta hiri gehienetan bertan bera utzi dituztelako San Joan suak. Mendetako tradizioa nola sortu zen, zer esan nahi duen eta urtengo egoerak zer aldaketa ekarri dituen, bilduko ditugu jarraian. Urteko egunik luzena eta gaurik motzena ekartzen ditu udako solstizioak, ekainaren 21-aren inguruan. Fenomeno astronomiko honek uda hasiera markatzen du eta milaka urtez gizakiak eguzkiaren indarra ospatu izan du garai honetan, eta sua izan da ospakizun horren elementu nagusia. Euskal Herrian ere naturaren zikloarekin lotutako ospakizunek tradizio handia izan dute, eta Erdi Aroaz geroztik kristautasunaren etorrerarekin antzinako erritu horiek San Juan bataiatzailearen ospakizunarekin uztartu ziren eta horrela iritsi zaigu gaur egun ezagutzen dugun San Juan gaua. Euskal Herrian ohikoak izan dira suaren inguruko ospakizunak, garretatik salto egitea, urtezarreko gaitzak eta zoritxarrak atzan uzteko erritu simbolikoak egitea eta nola ez suaren inguruan dantzatzea. Oso lotuta ageri zaigu udako solstizioarekin, eta udako solstizioa badauka ezaugarri bat lotzen duena eguzkiarekin, ezta? Eta eguzkia eta horren errepresentazioa lurrean normalki suen bidez egin izan da, eta beraz, dantzak gehienetan agertzen zizkigu suaren inguruan, edo behintzat suaren inguruan osatzen dugun forma borobil horretan. Antzina eguzkiari indarra emateko eta izpiritu txarrak uxatzeko pizten zen sua, baina elementu horrekin eta kearekin batera, sorginkerietarako une ere bada San Juan eguna. Sendabelarrak biltzeko garai paregabea da orain, ohitura zaharrak dira eta gaur egun ere herri askota mantentzen dira. Azkenean, da egunik luzena, argi gehien garai horretan dago, orduan San Juan lora, energi berezia dago egun horretan. Gero beti erabili da lizarra, etxean jartzeko, etxea babesteko, trumoiengatik, eta
erramu erabili da beti gorde eta trumoiatik babesteko zutara botatzen zen. Eta hori, energi berezia du nire ustez, argi asko duelako. Aurten ordea San Juan egoera berezi batan iritsi da. Muturreko beroak eta lehorteak suta arriskoa handitu dute eta hainbat tokitan neurriak hartu behar izan dituzte. Su handi batzuk debekatu dira, material jakin batzuk erabiltza mugatu edo segurtasun neurriak indartu dira. Nafarroako gobernuak esaterako San Juan zurik ez egita gomendatu du, eta Iruñan su guztiak debekatu dituzte, baita su artifizialak eta zezen suzkoa ere. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz labiren larrialdi fasea aktibatu dute, baina irizpide bateraturik ez dagoenez, udal bakoitzak bere erabakiak hartu ditu. Horrela herri askotan San Juan suak bertan bera geratu dira, beste batzuetan berriz su simbolikoak edo txikiagoak egitea erabaki dute. Donostian, Gasteizen edo Bilbon adibidez, su ofizialek aurrera egingo dute, baina segurtasun neurri zorrotzekin. Horiek ala tradizioak bizirik dirau, baina testuinguru berri batera egokitu behar izan du. Izan ere klima aldaketaren ondorioz gero eta ohikoagoak dira muturreko tenperaturak eta suta arrisku handiko egoerak. Eta Donostian bertako 61. jazaldiaren aurkezpena egin dute astearte honetan, adierazi dutenez, Europako jazaren presentzia izango da berriro ere programazioaren ardatz nagusienetako bat, eta 77 kontzertu eskainiko ditu guztira. Donostiako 61. jazaldiaren aurkezpena egin dute astearte honetan. Jaialdiak 77 kontzertu eskainiko ditu guztira, eta horietatik 57 doakoak izango dira. Adierazi dutenez, Europako jazaren presentzia izango da berriro ere programazioaren ardatz nagusietako bat, eta parte hartuko duten artisten artean 30 euskal talde izango dira. Kartelburu nagusien artean daude Pat Metheny, Diana Krall eta Samara Joy. Uztailaren 22tik 26 bitartean egingo da jaialdia, eta antolatzaileen hitzetan nazioarteko figura handiak, ibilbide luzeko artistak, proposamen berriak, Europako jazaren ordezkariak eta euskal musikarien presentzia zabala bilduko ditu guztira 12 agertokitan. Aurten, gainera, jazaren historian ezinbestekoak izan diren bi artistaren jaiotzaren mendeurrena betetzen da, Miles Davis eta John Coltrane. Hori dela eta jazaldiak omenaldia egingo die Trinitate plazan antolatutako 4 kontzerturen bidez. 2 Davisen omenez eta beste 2 Coltranen omenez. Antolatzaileek azpimarratu dutenez, edizio honetan 3 jazaldia sari banatuko dituzte. Jaialdian parte hartzen duten artistei ematen dizkiete sari hauek, musikaren arloan egiten duten ibilbidea aitortzeko ez ezik, musikarien hainbat belaunaldirentzat erreferente bihurtu direlako ere. Hortaz, David Murray musikaria, Joe Lovano saxofoi jolea eta Miguel Martin jaialdiko zuzendari ohia izango dira edizio honetako sarituak. Uda astearekin batera egutegian utzik egiten ez duen festivala izango da asteburuan, EHZ egingo dutelako arberatzen eta urtengoa berezia izango da 30 urte beteko dituelako, eta horretaz hitz egiteko gurean daukagu Katxina Aran, ongi etorri Amaikara. Bai, mil esker. Ze moduz? Ongi. Azken prestaketekin, zerandua montaketa? Ba, ongi, bai, hasi ginuen dola egun batzu eta jende pixkatuk biltzen da, dependi egunetaz, asteburuan ere ongi lan egin genuen eta ongi. Ba, kokatze aldera nola definituko genuke EHZ? Ba, EHZ berez 3 eguneko festival bat da. Egia da musika hainitz izaiten dela, kontzertu hainitz, baina ez bakarrik, eguneko programazioa ere badu, animazioekin, eta hor badira ikusgarriak, dantza edozein arte mota ikus daiteke. Eta horrez gain festivalak proposatzen du eztabaida soko bat, hitzaldiekin, erakusketekin eta bar. Eta horren sokoa ere bai, beraz, 3 egun horietan hainbat programazio bada. Egunean zehar urririk da eta gauean pagatzen den sajerarekin sartzen da pentsera 2 eszenatoki lodirekin, kontzertuak ikustera. Beti alaire saiatzen gira prezio apalean edo egiten sajera. Eta batez ere laguntzailegoan oinahitua den festival bat da. Beraz, 600 bat laguntzaileri esker egiten dugu 2000 inguruko festivalarientzat. Eta balore asko ere transmititzen ditu Euskal Herria zuzenean, anitza euskalduna independentea herrikoia, zerk egiten du handi, EHZ, zergatik heldu da
gaur eguner arte. Bai, hori da, ejan duzun bezala hainbat balore ditu, eta azkenean sojeratik balore horiek segitu dute. Beraz, aurten 30 urteetan olako baloreekin segitzea gaur egungo gizarte behar zail batean, hori da handia dena, eta batez ere urtez urte, belaunaldiz belaunaldi balore horiek segitzen dutela, gazteria ere hor dela, eta oraindik festivalak segitzen duela, bai eraikia dela manera hortan. Esaten gabiltza urtean 30 urte beteko dituela, ze prestatu duzu, aurtengo ediziorako? Jadanik atera da programazio guzia, beraz hori ez da gehiago sekretu bat, sareetan da. Izan lehen ejan dudan bezala Pentze, Plaza, Eztabaida Soko, Aurren Soko eta Bajeko animazioak. Orain jainen nukeena da, hainbat sorpresa izanen direla 3 egun horietan, eta egia egan esperientziak du eginen ere berezia izanen dela pentsatzen dut. Gero zirko sapito bat eman dugu, aurten hori da ere berezitasuna handia ikusgarrientzat. Horrek markatuko du pixkat dola 30 urtea Rosan izan zen ere festivalaren keinua. Eta hori denak hori izanen girela ospatzeko. Pentsatzen dut, espiritua hori izanen dela eta hori da berezia izanen aurten. Eta aipatu duzu kontzertuaz eta gitarro musikalaz gain tailerrak eta eztabaidarako txokoa ere egongo dela, zer funtzio daukate horiek festivalean? Bai, preseski festivala ez da bakarrik musika festival bat, ez da bakarrik kontsumitzen den festival bat. Lehen ere egan dut laguntzailegoan oinahitua zen festival bat zela, baina festivalarientzat ere bizitzen den edo aktibotasun hori pizten duen festival bat izan nahi du, eta orduan hausnarketa eta eztabaida eta leku horiek proposatzea guretzat ezinbestekoa da, eta hortan ere gure baloreak ikusten dira, aipatzen dira, eta gure indargunea dela janen nuke ere. Eta 30 urte hauen arira, auzolanaren lurretan 30 urte zuzenean liburu argitaratu berritan ere bai, zer kontatzen da liburuan, Katxina? Bai, liburu hori orain dola urte bat erdiko lanaren fruitua da, azkenean. Bizikia jogira aurkeztea eta egia egan eskertzeko liburu bat dela ere janen nuke. Hainbat belaunaldiz, lehen erraiten nuena ere, hainbat belaunaldiz laguntzaile, langile, festivalari edo urgunetik, urbildik festivala unki duten hainbat jendentzako liburu bat dela eta justuki kontakizunak dira, kontakizun kronologiko eta historikoak dira. Biziki ontsa diseinatua, hainbat argazkirekin eta biziki obiektu polit bat da etxean ukaitekoa dena. Hala ere azpimarratu nahi nuke gure belaunaldiak egindako lan bat dela, beraz gure ikuspundu aski subjektibotik egina izan dela. Naiz eta 30 bat ustut elkarrizketatu izan, segur da batzu bazterrera utzi ditugula eta ezin izan diegula behar lekurik utzi, baina hala ere, liburu horrek 30 urteko festivalaren ibilbidea erakusten du eta beti ere kontestuari loturik aspektu politiko, kultural, militante eta sozialari kasumanez. Eta esan dezakegu ere bai, udazken partean dokumental formatuen ere argitaratuko duzuela lan hori, podcasta ere baduzue, 30 urteak ospatzeko modurik onena, beraz. Hori da, urte guztiko ospakizuna izan da, hasi gira podcastekin, jadanik entzun gai dira, eta liburua ere orain atera dugu. Gero, 3 euskarri desberdin dira, eta 3ek kontakizun ezberdina egiten dute ere. Podcastak izanen dira gehien bat, ahozko mementu informalak edo anekdotak eta holakoak konatzen dituen orain hainitzen zuten den podcast moduan. Eta aldiz dokumentala izanen da nostalgiatik justuki gerora begira gure urtea filmatua izan den dokumentala da eta orduan gure belaunaldiak nola antolatzen duen festivala eta da gehiago ere publiko zabalari zuzendua den zerbait eta transmisiorako ere pixkat erabilgarri dena. Ari gara EHZ eta festivalaz asteburuan egingo delako arberatzen. Ez dugu aipatu baina geroaren lehen notak lelopean edo ospatuko duzue. Zer esan nahi duzu horrekin?
egia erran afitxa eta lema aurkeztu genuelarik abenduan, Arrosara joan ginen, beraz, Soatiara lehen aldikoz festivala egintzen pentze hortara, eta esaldi hori, lema hori, heldu da ere Aire Aizpek kantatzu duten Arrosako Zolan kantutik. Eta orduan, pixkat 30 urteak markatzeko den lema bat da, oinahitik heldu dela, hori 30 urteko festival hortatik heldu girela denak, baina gerora begira ari girela, eta orain gira gainera belaunaldi behi batekin transmisioa egiten ari, eta gazte hainiz sartu dira, eta hori dena sintetizatzen duen lema bat da. Eta zentzu horretatik, diozue garai bere burua berrasmatu duen eta azal berritu duen proiektua dela EHZ-arena? Bai, hori da. Aspaldatu da Euskal Herria, 30 urte hauetan. Ba, pentsatzen dut, ni ez nintzen baita ezpada sortua, baina bai, beti hori da, baloreak eta egiteko manera, metodoa eta funtzioa ere uste dut kasik berdina dela 30 urtez, baina beti lortu du adaptatzen festivalak bere garaiari. Ez dakit azkenean, hastapenean etzen olako plazarik guk proposatzen dugun maneran ahberatzen plazako programazioa eta etzen, baina adaptatu den tresna bat da, eta hori hainitzek ahillo bai Ipar Euskal Herriari pentsatzen dut, eta izan da hartu eman bat. Hori galtu berren zuen, nia zer karpen egiten dion EHZ-ak Ipar Euskal Herriko euskalgintzari eta kulturgintzari, eta alderantziz? Bai, hortik erranen nuke lehenik Amikuzeren kasuan, eta azkenean autu bat izan da beratzera joaitea Amikuz eskualdera joan nahi baiken nuen, eta batez ere hango gazteak etorri direlako gure gana eta ara joaitea nahi zutelako. Eta horren arat joaitean pentsatzen dut hainitzek ahi diegula justuki kulturaren aldetik bederen 3 egunez eskaintza hori proposatuz, eta euskalgintza mailan naiz eta euskara entzun, ala ere gutxi entzuten den leku bat da, eta orduan festivalak 3 hastez izan muntaketa, festivala eta desmuntaketari esker proposatzen du hori euskarazko ahnasgune bat, pentsatzen dut. Eta gero oroko gean iparaldeari, jaren nuke ekarri hori da, hartu eman bat izan da, ez dakit iparaldea izanen litzateken orain dena festivala gabe, eta alderantzizkoa ere, uste dut iparaldeko eta Euskal Herriko artisteintzat holtza bat eskaintzen dugula, plaza bat, leku bat, eta bergisan gu alimentatzen gira ere ateratzen denaz eta badenaz, eta hori. Eta hegoaldeari egiten dio ekarpena? Hegoaldeari ere bai, pentsatzen dut, orain bai, hainitze. Eta hori izan da garaiko laguntzaileekin mintzatu, ziduriz haien nahia bali mazen ere garaian, ez zutela bortxaz lortzen. Orain lortzen den gauza bat da, eta zinez biziki konten gira izaitea Euskal Herriko hitzordu nagusi bat. Eta referentetako bat ere. Galdetu behar nizun urtero bezala erasoen kontrako protokola ere martxan egongo dela gune seguro izan dadin, festivala bera. Bai. Hori hastapenetik festivalaren baitan izan den gauza bat da, barka. Gero egia da brigada ubela sortu zela Lekorneko garaian eta baina pentsatzen dut iparaldean bederen aintzindaria izan girela hortan, festivala aintzindaria izan dela eta urtero brigada ubelak orain sekuritatearekin batera lan egiten du protokolo hortan eta bai gune segurua izanen da, bai laguntzaileentzat, bai festivalarientzat. Eta aipatu dituzu hainbat ekitaldi egongo direla jaialdian zehar. Bai. Zuk pertsonalki, zer ez duzu galduko? Justuki, aipatzen duzunez ekitaldia, aurtengo ekitaldia berezia izanen da. Usaian larun bat gauez egiten dugu pentseko estena lodian. Aurten berritasuna ere, baina hori ekarpena festivalarientzat ere izanen da, ekitaldia igande eguerdiz eginen dugula Herriko plazan, eta ekitaldi aski potoloa izango dela Iruren laurden edo iraunen duela, hainbat artistekin batera, hainbat gomitekin, eta gian hau ez nuke utxe ginen. Eta aipatu dituzu sorpresak egongo direla, ez dakit baten bat aurrera datzerik dagoen, edo espero beharko dugun arronatzen. Etorri bizitzera eta kotxak ikusiko du gainera zein den bere sorpresa.
Jende hau oraindik denbora ere egongo da, sarrera erosteko eta eguneko sarrera hori erostiko, nola animatuko genituzke ikusleak EHZ-etara joateko? Jadanik nahi nuke egan, Sajera bai beti salgai dela Eloazo webgunean edo gure webgunetik, eta mementu batez Sajerak moztuko ditugu internetetik, baina gunean bertan beti izango dira, gu ez gira soldautaren alde, eta beti lekoa izanen da, beratzea askia handia da denentzat. Orduan azken puntan ere animatzen bazizte, etorri lasai Sajera izanen da lekoan bertan. Eta lehen erraiten nuenarekin, izan festivalari edo laguntzaile, ala ere kriston esperientzia dela uste dut. 30 urte ospatzen ditugu aurten, baina ala ere beti da gazte, beti da kriston giroa, bada eskaintza denentzat, izan familia, gazte, helduagoak. Eta zatozte ere ipajaldea ezagutzen ez duzuenentzat, eta bestenaz hori denen artean 30 urteak ospatzera. Eta behar bada urtengo egin barik, urrengoan pentsatuta ja? Bai, ari gira diadanik, bai, pentsatzen. Egongo da 31. orduan. Seguraski, bai. Horrekin geratuko gara, eskerrik asko Katxinaran, eta animo ondorengo egunetan, eta izango dugu elkarren berri arberatzen bertan ere. Gure aldetik besterik ez, bero boladak usten badigu behintzat bihar izango gara bueltan betiko orduan eta betiko lekuan. Bitartean gogoratu une oro albisteak eskuragarri dituzuela amaika.eusen eta gure sare sozialetan. Nakarren ZGB abestiarekin utziko zaituztegu, aldela atzeden hartu eta bihar arte, gamo pasa.